bueno, zelako oiuak eta, apa! Dotore jantzita etorri zarete gaur, eh? Ze guztiok igual jantzita, dotore. Ta gainera, abesti hau oso polita da, ta zuen dantzan besarkadak emeteta dana, ni emozionatu naiz. Ze, dantza zuek asmatu duzue, edo? Bai, guztion artean asmatu duzue, edo norbaitek? Guztion artean. Bai, eta zemoz joan dirantzegoak, abestia ezagutzen zenuten, edo? Ezagutzen zenuten? Bai. Bai, eta ze gustora, ezta? Oso ondo, gustora, ikusi zaituztet. Ez? Dan ondo, eta jo, gainera, artista gutzak zarete, ikusi zaituztet hemen txiriueltak ere ematen, lurrea botatzen, jo, asko entzegatu zuela ikusten da. Ez? Dio, ikusi txalo, oso, bero bat merezi dutela, ez da, Maia? Noski baiat, Javi, txalo bero batekin, honekin agurtuko dugu talde hau ere, primeran egin dutelako, bai hoxe,